Azaroaren 3 arte aurrekontuetako proposamenak eta iritziak aurkezteko aukera egongo da. Udal zerbitzuek pandemia neurriak leundu dituzte, baina derrigorrezkoa da maskarilla erabiltzea eraikinen barruan. Terrazak arautzeko ordenantzan ekarpenak egiteko epea zabalik. Lehenengo aldiz, herriko ikastetxeak elkarrekin eskola kirola proiektuan parte hartzen ari dira. Lekitxoko triatloiak 387 kirolari batu zituen aurreko asteburuan. Asteburuan giro egonkorra eta tenperaturak gora egingo du. Lekitxoko udala 2022ko aurrekontuak prestatzen ari da, eta aurten ere herritarren iritziak eta proposamenak jasotzeko prozesua zabaldu du. Lekeition erroldatuta eta adin nagusikoak diren guztiek, haien ekarpena egin halko dute, etxetan jasoko duten urria bete eta udal eraikinetan aurkeztuz. Nahiago izan ez gero, udala abildua lekeitio.eu helbidera idatziz ere egin daiteke. Proposamenak egiteko epea azaroaren 3 arte egongo da zabalik. Bestalde, azaroaren 25ean, herritarrei zuzendutako batzar zabala egongo da arratsaldeko 7etan kulturretxean, eta bertan 2022ko aurrekontuak azalduko dira. Azkenik, abenduaren 2an, aurrekontuak onartzeko osoko bilkura egingo da. Osasun larrialdia bertan bera geratu ostean, udal eraikinetan pandemia aurreko neurri batzuk berrezarri dira. Kiroldegiaren kasuan, ohiko ordutegia berreskuratu da, eta bere zerbitzuak betiko gunetara bueltatuko dira. Hala nola ikastaroak eta gimnasioko makinak aurretik zeuden aretoetara lekuz aldatuko dira. Kulturretxeari dagokionez, liburutegi, ikasgela eta aretoek betiko aforoa berreskuratu dute. Neurri hauekin normaltasun egoerara bueltatzeko pausuak emango dira, baina hala ere ezin dugu ahaztu pandemia egoera ez dela guztiz desagertu. Hori dela eta ez ahaztu derrigorrezkoa dela eraikinen barrualdean maskarilla erabiltzea. Pandemian zehar, ostalaritza establezimenduei laguntzeko asmoz, terrazen gunea handitzeko aukera eman zitzaien. Osasun egoera hori igarota, orain araudi berria zehaztuko da, eta horretarako Lekitxoko udalak ostalaritzako terrazen erabilera arautzeko ordenantza egin du. Ordenantza honen helburua, espazio publikoan edo erabilera publikoko espazio pribatuetan ostalaritzako terrazak eta horien instalazio osagarriak jartzearen araudia esartzea da. Interesdun guztiek ordenantzaren kopia bat hartu eta ekarpenak egin ahalko dituzte udaleko bulego orokorrean. Urteetan zehar egindako lanaren ondoren, lehenengo aldiz Lekitxoko ikastetxeek haien ordutegiak bateratu dituzte, zentro bietako ikasleek eskola kirola proiektuan elkarrekin parte hartu dezaten. Hori horrela, aurten lehen hezkuntzako, lehenengo eta bigarren mailako ikasleek elkarrekin egingo dituzte kirol jarduerak. Astelehenetik ostegunera bitarteko arratsaldetan antolatuko dira gorputz heziketa lantzeko elkarlan jolasak, gorputz adierazpen jarduerak, ingurune ekintzak eta norbere gaitasunak ezagutzeko eta hobetzeko jarduerak. Lekitxoko ikastetxetako ikasleak elkarrekin aritzea helburu duen eskola kirola proiektua ikasturtean zehar garatuko da eta bi zentroetako ikasleek elkarrekin harremanak lantzea bilatuko du umeengan kirola egiteko zaletasuna sustatuz eta lehiakortasuna alde batera utzita. Aurreko asteburuan Garraitz kirol taldeak antolatutako Lekitxoko 28. triatloia izan genuen herriko kaleetan zehar. Pandemia egoeraren ondorioz, denbora luzean ezin izan dugu honelako ekintza handirik ikusi, beraz, triatloiak normaltasunerako ateak ireki zituen. Guztira 387 kirolarik parte hartu zuten eta segurtasun protokoloa bermatu zen. Aipamen berezi egin nahi diegu parte hartzaile, voluntario eta Garraitz kirol taldeko kidei egindako lan izugarriarengatik. Eskerrik asko guztioi.
Hoy es difícil distinguir al bueno del malo, al villano del héroe. Antes podíamos estar en una habitación con el enemigo. Ahora está flotando en el aire. Sin tiempo para morir. Bondek zerbitzu sekretua utzi du eta Jamaikan bizimodu lasaia egiten ari da. Baina bere lasaitasunak ez du luzarban iraungo, Felix Leiter, ziako bere laguna laguntza eske agertuko baitzaio. Baitutako zientzialari bat erreskatatzeko misioa uste baino arriskutsuagoa da, eta Bond teknologia berri eta arriskutsu batekin armatutako bilau misteriotsu baten arrastoaren bila abiatuko da. Eguraldia Kito elkarteak babestuta. Eguraldia. Gaur termometroetan balio altuenak 21-23 gradu ingurukoak izan dira. Hodei gutxi ikusi ditugu eta eguzkia jaun eta jabe izan da. Bihar barikua, goizean erdi eta goi mailako hodeiak ikusiko ditugu eta tarteka zerua lausotuko dute. Arratsaldean haizeak ipar-mendebaldera egingo du eta behe hodeiak ugarituko dira zerua estaliz. Temperatura maksimoa apur bat jaitsiko da ipar partean. Zapatuan, egunaren lehenengo zatian, oraindik behe hodei batzuk ikusiko ditugu, eta egunaren bigarren zatian goi hodeiak agertuko dira, baina orokorrean giro eguzkitsua izango dugu. Temperatura maksimoak 20-22 gradu ingurukoak izango dira. Domekan, lehenengo orduan, zeruan goi mailako hodeiak ugariak izango dira, baina egunak aurrera egin ala, zerua saretuz joango da, eta giro argia espero dugu. Hegoaldeko haizeak, temperatura maksimoak 20 gradutik gora igotzea eragingo du. Hurrengo astean, hegoaldeko haizearekin jarraituko dugu, eta horrek giro lehorra eta temperaturen gorakada ekarriko digu. Goazen argazkiekin. Flor Andoinek portuko argazki hau bidali digu. Beste hauek miren mentxakak bidali dizkigu. Olatu ederrak izan ditugu egunotan, baita egun senti ederrak ere. Datozen egunetan, hegoaldeko haizeak lagunduta, goi hodeiekin batera egun senti politak ikusiko ditugu. Amaitzeko, Ziprik bidalitako argazkiekin bagoaz. Ederra benetan. Gogoratu, asteburuan giro egonkorrarekin jarraituko dugula. Beraz, asteburuaz gozatu eta hurrengo astera arte.